Idan eleskanonaz, gaur egun Aspen pilotaria, 27 urtedekoaz eta Zaratamokoa naz. Txikitetik afizio handia eduki dute kirol honengan, 3 urte nituela ja frontoira etortzen nintzen. Anaia nausia badekot eta lagunekin ona etortzen zen eta ni be bertara etortzen nintzen eta bertan pasetan egon ondoen, ez? Bertan posik egoten nintzen, arrasti guzti egonda be nintzen aspertzen eta nik usteot hori dala Zaratamo moduko herri txiki batek dekona, ez? Frontoia herri erdien dau, plaza erdien, beti irekita egoten zen eta gurasoak be lasai, ez? Basekiten non egongo nintzen nitzako bizi guztien oso garrantzitsua izin da pelota, aurki aukin hauen etorkizunean zaila dela profesionalizitea eta ikasketak be ondo mundiataz, ikasketak be indo daz eta gustora indo daz gainera, baina suerte hori aukin dut, ez, beti esaten dut eta beti kontsiente izenaz profesionalizateko suerte pixka be aukin bila dela, momentu egokien horre egotekoa eta zorionez nik aukin hauen, ogibide dekot gehien guztetan jatana eta alde hortan zorion txuiziteko moduen hau. Nik usteot gaur egun ikusten da, ez? Batez be pelotari gehienak herri txikietakoak arela eta horren arrazoi nagusie dudabarik hori da, ez? Nik beti ere dutxat Zaratamo jartzen dut, bi pilotari urten garelako profesionalak urte gitxin buruen eta hortik aparte bertan pelota zelan biziten den ikustea besterik ez dago, ez? Nik beti esan izin dut afizionau mailan pena bat badekot herriarteko bat Zaratamokin irabazi ezin edala, ez? Azkenean frontoia bete egiten zen, zu herriartekoa beste herri batera jokatxera joaten zinenean oso zaila zen Zaratamon frontoian sortzen zen giroa ikustea, hemen herriarteko baten bete egiten zen frontoia eta ez dakit sarma edo berezitasun hori deko herriek, ez? Nik uste dut hori herri txikietan emoten dela, esan duten moduen herri erdien dau frontoia, frontoia beti irekita egoten zen eta hori nik uste dut ezinbestekoa dela, ez? Azkenean futbol zelai bat badau, baina ez dau talderik esan erabiltzen, nik uste dut gazte gehienak danak ez esatearen pelotan nosbait indauriela hemen Zaratamon eta pilotari iziteko orduek paso behar dire frontoian eta frontoia irekite egotea bantaia handi bat, ez. Zaratamo herri oso pelotazalea da, ez. Eredutxat iminiot herri artekoan frontoia bete egiten zala eta nik uste otortik aparte sorte hori aukin dagoela, ez. Urte askotan zehar profesional mailan jokatu dauri esan pelotariek aukin dauri esala, aukin dauzela, Zaratamok, eta hori garrantzitsue da, eta nik uste dut herriek kirolonen gaitik dekon baitasun horre gaitik dela. Zaratamo moduko herri txiki baten bi pelotari egotea gauza polite dela, gauza hon bat herrien txako, zorionez urte gitxin Mikeletan urten gara eta badin otxutez, hemen ordu asko pasagoguz elkarrekin pelota eskolan, adin aldetik berani baino nausia bada eta elkarrekin eskin joan jokatu profesionalizan baino harin hau, baina nik uste dut pelota eskolan txat be gauza positiboa izin dela eta alde horretatik positu egoteko moduen gauzaz. Gaur egun kirola orokorrean eta batez be umean kirola gaizki enfokauta dauela, ez dauela norberan hobekuntza baten enfokauta baizik eta albokoak zerriten dauenan inguruen eta beti kompetentzia hori sortu nahi da txikitatik eta hori ez dut uste mesedegarria da nik inondik inora, baizik eta guztiz kontrakoa, usteot kalte baino ez dauela egiten eta aurten be horren inguruen kurtso bat egiteko aukera egin dut eta argi ikusi dut ez dela ongi enfokatzen esan duten moduen, ez? Nik usteot kirol profesionalean beti kompetibidade hori edo egon dela eta egongo dela, baina usteot kirol eskolarrean gauza asko dauzela hobetzeko. Askotan dana garaipenera bideratuta dagoela, ez? Eta nik usteot, edo nire esperientzian oinarriturik behintzat, askotan galduta be asko ikisten da, askotan galduta irabazita baino gehiago ikisten da umea zarenean,
eta nik uste dut garaipenera baino norberan hobekuntzara bideratu behar direla gauzak. Behintzat uda amaiera Masterseko finalekin ba polita izin da eta orain jarraian ez dekogu atxedenerako astirik, ez? Jarraian lauterdiko hasten da. Egi esan ezberdina iziten da gutxako, entrenamenduak bezberdinak iziten dire. Eta polite dabe bai ezberdintasun hori, ez? Eta bueno, argi dau lehiakortasun handie dauela gaur egun, pilotari oso handiek alik eta hobekien prestatzen saiatu behar zarela eta ia ba aukera dekoten ba maila on bat emoteko. Laster geuria komunikabidean egongo na zuekin batera.